Urtebete pasada, udaleko makei altza eta herrizaz batera aldaketaren hasieria ospatu gendunetik. Ilusio berezizagaz gogoratzen dugu momentu hori. Ilusiotik, segituan ipini gendu zarankak lurrian, herrizagaz batera abante egiteko prest. Bere sasoian esan genduan moduan, herritxarrak herriaren lemia kolpeteko ordua zan. Herritxarrak udal politiken erdigunian ipintxekua, eta herritxarrak herri honen protagonista izateko ordua. Urtebete pasadan ian, balorazin egitzeko momentua da, eta horretarako etorri gara gaur. Baina udaletik zer egin dugun esaten hasi orduko, oin urtebete zehaztutako helburuan ipini nahi dugun fokua. Eta bai, esan behar dugu oso pozik gauzela. Pozik gaoz, Lekitxoko herrizak aldaketaren testiguari gogoz heldu deutzolako. Herritar asko dira handik edo amendik sekulako ekarpena egiten dagozenak. Zer litzateke herri hau hori barik. Udaletik konpromiso hori ikaragarri eskertzen dugu. Benetan sinistuten dugu herria herritxarrek egiten dabela. Eta herritxaren interes eta behar izanak onduen babestuko dabezenak beti izango dira herritxarrak. Eta dudabarik, udaletik egin aldan lan guztia hori emakorragoa izango da herri bultzada handi bategaz badoia. Horregatik gaur lehenengo eta bat, herritxarren lan ikaragarri hori txalotzera gatoz. Izigian, gerizpetan eta humiltasunez lanian zabiltzen herritar guztioi gure eskerrik beruenak. Eta zer aldarrikatzen genuan on urtebete? Aldarrikatzen genuan herritxarrak zaintzen dabezen herria izan nahi dugula. Eta horretarako gitxienez herri nortasuna berreskuratu eta berton duintasunez bizitzeko aukerak jorratu behar genuzala. Hori guztia ez dago herrien edo udalaren esku bakarrik, baina herri mailan egin ahal genduan abintzat eitzeko konpromisua hartu genuan. Eta esan nahi dugu urtebete pasata, gure ustez, oinarri senduak ipintzen gauzela norabide horretan. Egindako batzuk aipatziarren, udalera sartu gininean, maera zerosteko negoziazioak etena topa genituen. Lortu genuen erostia eta lur eremu zabal hori herriratzia. Lekitxo karbono neutro helburu dugula, egin dugu udaleraekin guztien azterketa energetikua, eta euretan eguzki plakak ipiniko duguz. Hurrengo pausua, herri mailako diagnostikua eta planteamendu energetikua itxia da. Haur eta gazteen aisialdi esparruan, zabaldu dira ludoteka eta zapatorratzaldietan Santiborroar frontoia. Auzolanian, bizi-bizi dinamikiagaz. Olentzero egunian be, izan zan auzolana. Eta aurten, berrikuntza importantia, LH batetik LH6ko aurrentzako herri udalekuak izango dira. Next Generation Europa diru launtzakin aurrera eroaten gabiltzan proiektuak be, sekulako lana eskatzen dau. Izuntza ondartzako mendita ontziola irekina, garraitzilako konponketak, parkinak eta horre danak 2004ko abenduen otomaikerako enjon bihar dira. Horre suposatzen daben lankargiak. Nestetako diru launtzetatik etorri dira ordainpeko parkinak. Baina ordainpeko parkinakin batera, aparkaleku sistema ordenatzeko planteamendu oso bat egin dugu. Hasi gara mundu mailan eta Lekitxon hain arazo larri jadan etxe bizitza turistikoak mugatzeko araudi jaitzen be. Erresidentzian egoera oso kaskarra dalata sartu dugu eskua. Emaitzak ikusiko dira. Lekitxon 700. urteurrena herri kulturaz beteko dugu. Eta euskeraz bizidan herri jentzuteko lan nekaezina itzen gabiltza. Momentu honetan, esku artean daukagun proiektu oso importantia kultura artekotasuna da. Datorren ikasturtean, zentralidadia hartuko dugu. Eskatu dugu garraio publikoa hobetzia. Osasun sailburuaz aste honetan batuko gara. Honek eta askoz gehiago dira esku artean daukaguzen lanak. Ezin danak hemen aipatu. Kontua da, herriak jakitxia baietz, bagabiltzala. Hartutako konpromisua ahalik eta onduen beteteko bokazioz gabiltzala. Eta guk, udal gobernu honek, momentu batian beheztabela zalantzan ipiniko zetarako eta noren alde dagon hemen. Herri honetan bizi nahi dabena, ahalik eta baldintza honenetan bizitxia da gure misioia. Herritxarrak dira gure lehentasuna eta dana egingo dugu euren alde. Zeuekin batera, elkarlanean, segidaigun Lekitxo herri zoragarri bat eraikitzen. Beti geuren nortasunetik. Animo ba!